Sakuzko prakaketa. Jazte zitu. Edo, txaldin klase jo bitzen zen. Zofea, orduan erretaka zitzen bertzen. Kaio egotxe zazpili beti eskate egiten. Bai, gero zen bat, kizi zen. Egiten nuen zazpiretako bestakuten etzen. Lagarra, nire dituzen, eta txorin dion bertakakunak dute. Plazare asko etortzen, basarretara erostea generu asko hortia. Bai, eta gero nola zauen karnizei, arrandai, fruteri, dana hemen jende asko, eta kaline den da asko ziren. Plazan zauden las escuelas nacionales, dani pintxesan goizin banderie. Eta gero ilontzin itxesan ja haurek kendu. Da gero ibilin nintzen monjatan misericordiz esatez txekon, baina zen monjas de la caridad. Kolegio hori izan, eutezin, hogarinak, kolegialak, eta gero gu eute ginen, goizeteken lanak egin, da limpiezan da, pixkat lanain danea. Ego hartzaldin klase jogitzen ginen zen. Tailarrien da lanien hasi behar bazan da sertifikaue behar zalat, da ez dakit zer zalat, da ibili ginen, da go monten etzeula zeik, maestre horrek etzeula hori mateko tituluik ez dakit zer, martetxea jongo ginen gau eskolan, 8-tatik 10 eta ez dakit zer zan, bailerako danak. Zein landan hasi horrek zinen. Janen plezea, gureta. Presa junda, presan. Han baino hartu, egotxea. Amazanak zaren, izan eskolana, bai, gizora. Errekreo hartatzen gendu nien, orduan izate zen, aro bat, anilo bat ezan, bati. Da are irutzen zen, ume hartien bile, zenek, itzetezun ezkeraz, orduan erderaz itzen berzan. Aizan gerri eta Donosti aldetik gero eta onutzo zetozten nazionalak esatzen ginonak, eta urreatu zienien, ja oso errez sartzen herrietan, etzeben defenditzen asko, etzeben egin. Baina gero, zean horrelgo iberro mendi hori nola da, hor geldiu zien, eta hor eizen zan, hor hiltzan jente asko, gazte asko hiltzan. Azkate genetik, kainoi egotxe hotzin, zazpile beti azkate genen kainoie. Da harrateko kanpai botazituen hortik. Ana harraten, gelditzen geni galdein, astu larrein eguztu zituen, da pentsau zuen, kabalezi harrateko elizen eta zauen. Da hati tiesuen zei, hori harratei hortik kainoi egin. Hemen, Salesiano zehoizek sekuloko arrantzu intzen bokazuzugin. Izintzien urtiek, txandek hartu zin, mezaberrireko jaixetan, eta aurretik hartute udean eman nahi ba, eta udeko jaixeketare okupaute eta oso zea izintzen. Andrak elizen sartu berri zitu zeden, familia izendako andrak elizen sartu, eta zeremonixo bat abarik itxezixo ben, da hori einarte, zeremonixo hori einarte, andrak etxetik etzeben ertetzen orduan. Da, mangamotzik ez. Ez? Ez. Magaluza, besoik eta biztan ez iribili. Abarik, fregadera, otzitxeko. Zatez joen umi, eta mangabe bat azaltzen bazan, fregadera. Zaku etortze zan, ganan pintzuten, zaku onak etortze ziren. Aize gorde eta aize gintxe. Eta nire anai bateke bai, zakuzko prakaketa. Ama Josi, zakuzko prakaketa. Jazte zituen. El año 42, asko dizin, 54 talleres de alpargatas. Zan zo batzu hori jo, beste txiki jo, daneagoek. Eko esan lehike askoiti hortik bizitzala. Bai, hortu mai. Zati gizuen, argi da egizuen, da emagumei tela gozten lanak. Zoru badaken, abarketak batekin ba. Gomazko, eta orduan gomaik ez zuen. Orduan honen urdiketan da ikez etxine benan, da geho magine pasau, josi zorue, da geho eman ikez etxine benan, telak eta ebaike eman, eta geho josi maginen ze aurren ipinitxe, eta
Hori, bordatzeko zan, izatezan bastidoria zate ginen. Hola, eguitzezun holako zero bat, sartu antzea, telie, da, gero beste zea bueltako batekin, estutzezan telaure, bi bueltako hien erdeien, eta gero azpitik eta gainetik, bordatzeko, arroxe. Da, harin geu egin zen pelotak, ikizi egin zen egin, da gero josit edana geu egin zen. Zuek? Bai, kanika barrun ipini, pelotiei, 8 eta 6 Kampoan hunda izitu zen, oiolumi egin zen, gotxoek. Oiolumakin? Bai. Gerraen poane, hau da, han proanunik lehen honu proagoia. Oiu egiten ziren, Uiu usatzen zuen dugu hildikun zein zuen. Txarra da. Uiu lumiek, arro da honi da, baina izitu txuster horrek ere. Zaztia hori horrek. Nik iten nuen zazpiretako mestak uten nintzen. Eta gero zazpitaretan etortzen nintzen etxea, eta beste neskaek orduan azite zeuren lanin azite, nire azten nintzen aile bezala, eta gabien 12 erdi galdine hola akabatzen gendu. Zuelue, pasillo ondetik eta hanka azpilen alambre hartu eta arkin. Gauzen gendu zaiten, da gero eman lustrea, eta gero atzazik bionde bat hankapin hartu eta argin brillo atatzen. Potzuan di bat, hau garbi zatezikan, potzuan di bat zegoen, zugeldaute gene handi joan, potzuan di bat, arregekin. Arri genien ipini erropak eta han jaondu, han zehatzezin, garbitzezin, da zurilek gero barrini handi baten lehiatan ipini, lehia uretan, da... Han eitxezan iketza, han repetiorik eta badaure ba? Hoxen? Ba, inguru hartan daure ba, txarak, osea, iketza etxeko lekuk. Da handi baldeuzu ez eitxezan, karrego burdisek eta jutezien plazentzira, iketzakin. Esatez izunin, karrugen zitorrenak, bueno, bale, hemen soka bat egitzen da, dispeatzen zan hau, hola guruzan, hemen ditidile zinionin, hau, euskatzen dira baina, tak, libratzen zan hau, holexe. Hemen sartute jute zan, hemen ditidile zinionin, tak, orduan libratzen zan. Orduan karrua ustu, eta bera, zute ginen. Gero atxurtu beharra zen, da beste lur batzuek solta bidezin, dena xamur-xamurra. Eta are batea atxurtu bere egitzen egitzen. Baina beste batzuk gola brillu egin, beste lur batzuk, ertatze da, eta behar lan handi jo egitzen jota atxurrin garden. Hartu eta garze... Garze gari. Etxeako... Garze gentolagun arbizea. Etxeako lain... Bestela etzen bizitek. Etxeako lain hobi, garze etxinen ber. Bai, basarritzen gozeen partan eskerrak, basarri pixka bazan behintzen etxegen etatzen nahi gogitzen. Labek oso etxiko hogixe jatekin duen geukindako hogixe. Bai. Gero kaletik ekartzen zana, opilio zatan unionari, da nik gaur jateko eta baita handi gerora ere kale bajo ginen nire, basarrikuko zua. 8. egunin ez, ja, baina 2. egunin, daren kurrizko aurren. Bera movimentuek, aldia, tak, aldi zulu bera jaten zion, da 2 bitxartea jote zen hori, gaineko bueltak egitzen zen, da azpiku gildi. Eta gero, gana txikiu, irini egoteain, aurrin aska bat egitzen zuen, ara ere utzi zen, frustola, irin mordoskia. Beharek entzun hartu, ematen zen un zorrotik, lakiik entzun. Nola? Lakia? Bai, are kilu ero ez da genizimak entzun, zorro hartatik entzun, ari guzko jontiru ematen baina. Hola entzien duen. Irina aurkitzetezakoan, irina nola errotak botatzen azaltak guzti, botatzen errotak. Dago hori mertzezan, zera makina batea bota, da jezuen makina horrekan zare batzukin, irina alde bat eta zaile besteak botatzen. Eta hori zaitzi egitzen arratzaltan kargu,
da jutatzen egin zauka irina eri gora junta, ganbaratikan, eta haure pasau jartikan jarri eskilean da benga, segi pandero jotzen. Lehen trompetia, jonun. Leheniko pasagali jonunik, 13 urte gino trompetia. Hemen askoitien. Askoitien bandan, musike bandan. Bai, gero klainetik eman zin. Klainetik, eta gero sasagoi guztau nahi. Trompire, bai. Instrumentu mordua, orduan. Zain nun, baina sasagoi gildio nintzen. Sasagoi jarra. Ba, erramere bola baten kristuna, iti zen. Eta soldautzu aurrien erramere askot gehienin nintzen maazia. Ba izun daun, madereaga? Maazia, ase. Gentio aurrin. Ara eguzen pixaten eski. Da, hor da xe.